Ura, oinarrizko elementua gure bizitzan. Gure planetan dagoen ur guztiaren 3% besterik ez da ur geza. Baina munduko ibaien gehiengo handi bat dago mehatxupean. Itsasoko ur lurruna barnealdera haizearen laguntzaz iristen da. Lainoetan dago gure erreka eta ibaiek daramaten ura. Euri tantak eta elur malutak ur gezaren iturri. Ur gezak egiten duen bidaia luzea mendietan hasten da. Hemen, erreka bihurtuko diren iturburu txiki ezberdinak sortzen dira, hainbat kilometrotan zehar bidaiatu eta itsasoratu arte. Deba ibaiak Leintz Gatzagan du bere sorburua, Elgea mendian, Hiru Erreketa izeneko lekuan. Ibilbidean zehar, Arantzazu, Urkulu, Aramaio, Angiozar eta Ubera errekak gehitzen zaizkio. Kalitate handiko ura daramaten errekak dira hauek. Likido preziatu hau bizitzaz beteta dago. Errekek beraien ibilbide osoan zeharkatzen duten paisaia modu gogorrean higatzen eta eraldatzen dute. Itsasora hurbiltzen den heinean, ibaiaren abiadura motelagoa da, eta urak dakartzan sedimentuak ibaiaren ibilbidearen azken zatian eta itsasondoan jalkitzen ditu. 60 kilometro inguruko ibilaldia egin eta gero, Deba herrian itsasoratzen da. Betidanik gure inguruko erreka eta ibaiek erabilera asko izan dituzte, ura edateko, bainuak hartzeko edota arrantzarako adibidez. Urak baserriaren ekonomian izugarrizko garrantzia izan du, batez ere erroten bidez. Errotetarako, presak eraikitzen ziren lehenengo, gero kanalak edo malatuak, eta errota inguruan bertan halako handapara edo deposito bat. Energia hidrauliko horren bitartez, badakigu errotetan halako harriak egoten zirela, bi harri, eta handik alea, erortzen zan harri artera, eta harrian xehetu edo, lehen esan dugun bezala, eo egiten zan. Herri guztietan egoten ziren, bi, hiru, lau edo errota gehiago, Oñatin bertan hemen, hauetak errota egon izan dira historian zehar. Eta errotakin batea, ura badakigu erabili izan dela industrian ere, burdinoletan, edo, Debagoiena bada halako beste kasu berezi bat, gatzaga dagoen, xe, dorletan, dorlak eta, erabiltzeko, ur sistema eta halako kurpi handi bat. Eta hori ere, uraren bitartez, eragiten zitzaion horri. Burdinolek berebiziko garrantzia izan zuten Euskal Herria industrializatzeko bidean. 13. mendealdera, burdingintzan berrikuntza nabarmen bat eman zen. Zeharrolak sortu ziren, hau da, ibaietako uraz baliatzen ziren burdinolak. Uraren indarraz, gurpil bat mugiarazten zen, eta aldi berean, gurpil honek mailu handi bat bultzatzen zuen burdin masa nahi zuten moduan lantzeko. Era horretan, olagizonen nekea arindu eta lanaren errendimendua handitu zen. Deba ibaia aproposa izan zen garai batean merkantziak ibaian zehar txalupaz garraiatzeko. Hau, gure ibaiaren ezaugarri garrantzizko bat izan zen. Erabilera hori gaur egun bitxia iruditzen bazaigu ere, ibaiek eskaintzen zuten beste erabilpen bat besterik ez zen. Aspaldiko garaian ere Debagoiena oso garrantzitsua izan zen. Hemengo herriak oso presente zeuden, ez bakarrik ingurutan, baizik eta munduan zehar ere bai. Nola eramaten zuten? Hemengo merkatuko nolabait tresneria eta horrela. Badakigu hor Elgoibar ondoan Altzola, lehengo ibai kai bat o puerto fluvial deitutako bat oso garrantzitsua zela. Ibaia da, baina 12 kilometrotan, nola, mandoak eramaten zutena, gero txalupaz eramaten zuten ala edo gailupa ze izena. Txalupak, estuak, estu xamarrak, baina luzeak, igual 5, 6 metrokoak, garai hartarako nahiko luzeak ibaian ibiltzeko. Debaraino, han itsasontzi handietan sartzeko. Esan genezake, mobimentua oso aberatsa zela, merkataritza ere oso aberatsa zelako, eta merkatariak han inguruan zebiltzelako. Probintzia guztiko merkataria, baina batez ere, adibidez, Debagoienakoak, han presentzia handia zeukatela. 60. hamarkadan hasitako industrializazioaren ondorioz, Deba ibaia Europako ibai kutsatuenetakoa izan da. Debagoieneko industria gehiena errekaren inguruan eraiki zen, ura produkzio prozesurako eta energia sortzeko erabiliz. Adibide esanguratsua da aurreko mendearen hasieran Arrasateko Union Cerrajerak Araotzen uren kanalizazioen bidez eta ur saltoak sortuz turbinetan argindarraren sorkuntza martxan jarri izana. Horrez gain, inolako kontrolik gabe, lantegi eta etxeetan sortutako hondakin eta ur zikinak zuzenean ibaira isurtzen ziren. Urteak igaro ahala, populazioaren hazkuntza handia gertatu zen ibarrean. Deba ibaiaren bide naturalaren inguruan eraikitako azpiegitura, kanalizazio eta babes eta bideratze lanek ibaiertzeko landaretzan izugarrizko eragin kaltegarria sortu eta gure erreka ito zuten bere ibilbideko zati askotan zehar. Hondakinen isurketa masiboak, azpiegituren eraikuntzek eta jendearen errekara zaborrak botatzeko ohitura txarrek izugarrizko kalteak sortu zituzten Deba ibaiaren egoera ekologikoan. Eta uraren kalitate txar horrek jendearen bizi kalitatean ere eragin zuzena izan zuen. Administrazio publikoei dagokienez, lehenengo erronka etxeetako ur zikinak kolektoreetan biltzea izan zen, eta hurrengoa araztegiak eraikitzea eta bertan herrietako ur zikinak garbitzea. Arrasaten kokatzen den Epele araztegia 2012ko ekainean eraiki zen, eta Mekolaldeko araztegiarekin batera ur zikinen 100% garbitzea dute helburu nagusi. Baina horretarako herrietako ur zikinen bilketa sistema hobetzea eta kontrolik gabeko ur zikinen isurketak desagerraraztea ezinbestekoa da. Epeleko araztegia da. Bueno, esan urtero depuratzen gabitzela 4,5 milioi metro kubiko. Metro kubiko horrek errekan bukatuko leugie bestela depurau barek. Ba, ur zikin horrei, kentzen dutzau, urtien be, 200.000 bat kilo zabor eta 2,5 milioi kilo lohi deshidratau. Azken finean dala ur zikinai kendu jakon solido kopurua o zikin kopurua. Ur garbiagoen ondorioz, ibai ekosistema berreskuratzen joan da. Gero eta arrain, karramarro eta hegazti gehiago ikusten ditugu Deba ibaian eta bere ibaiadarretan. Txorien artean, ur kalitate onaren seinale, ur zozoa eta martin arrantzalea ditugu. Ur zozoa urpean igeri eginez elikatzen da. Martin arrantzaleak ordea, uretan murgilduz harrapatzen ditu bere neurrirako aproposak diren arraintxoak. Debagoieneko erreketan, karramarro autoktonoa kontserbazio egoera oso larrian dago, eta ez da espezie inbaditzailea den karramarro amerikarragatik bakarrik izan, baita Deba ibaiak jasan duen egoera ekologiko txarraren ondorioz ere. Arrainen kasuan ere antzeko zerbait gertatzen da. Orain dela gutxira arte, ibai buruetan bakarrik kontserbatzen ziren arrain gutxi batzuk. Orain ordea, erreketako ura garbiagoa denez, beherago ere aurkitzen ditugu. Hau, uraren kalitate onaren adierazgarri zuzena da. Azken urteotan, nahiz eta Deba ibaiko uraren kalitatea nabarmen handitu den, eta bertako animalia eta landareen egoera pixkanaka hobetuz joan den, ibai nagusiaren ibaiertzeko basoaren egoerak oso kaskarra izaten jarraitzen du. Kasu askotan erabat desagertua dago, eta kasurik onenetan landaretza urria eta dibertsitate gutxikoa aurkitzen dugu. Horrez gain, beste arazo larri bat sortu zaigu, landare espezie inbaditzaileak. Hauek erreketako ekosistemaren biodibertsitatean eta egituran izugarrizko kalteak eragiten dituzte. Arazo honi aurre egiteko, espezie inbaditzaile hauek errotik kentzea ezinbestekoa da. Azken urteotan, Deba ibaiko eta bere erreka bazterretako zikinkeria garbitzen herritarrek hartu dute parte. Ekintza honek eragin positiboa izan du ibai ekosisteman eta batez ere biztanleriaren kontzientziazioan. Guztion artean, Ibai garbi bat zaborrik eta isurketarik gabe mantenduz, estolderiatik ur zikinik ez botaz, herrietako ur zikinen bilketa sistema hobetuz eta abar, aurrerapauso handia emango dugu. Uraren kalitatea ez baita araztegien eta kolektoreen kontua bakarrik. Lurreko bizitza guztia ur gezaren menpe dago. Gure erreka eta ibaiek mendi eta haranak higatzen dituzte, eta ibilbidean zehar ur gezarekin batera harriak, lurrak eta buztinak ere garraiatzen dituzte itsasoraino. Itsasoak garbi oparitu diguna, esker onez, egoera ahalik eta onenean bueltatzea gure ezinbesteko ardura da. Izan ere, itsasoari bueltatzen diogun uraren kalitateak gure planetaren eta bere bizitzaren iraupenean eragin zuzena izango du.